duela, esango nuke nik ia urtebete Zumarragako alkateak dituzigunean esateko, kontutan hartu behar genduen kontu bat zala, Zumarragan bi talde kultural zeudela, importanteak, 50 urte betetzen zituztenak, batetik irrintzi dantza taldea eta beste batetik Aintzinako Ama Txistulari taldea, ez? Guk uste dugu kultura beti dela motibo bat ospatzeko, ez? Eta askotan kulturaren esparrutik ez gerala askotan oso zaletuak ospakizunak egitera edo ospatzeko ibilbide oso bat egindala eta kasu honetan Zumarragatik gai izan zaretela 50 urteren ostean talde horiek mantentzeko, ez? Eta hori azpimarratzeko kontu bada eta balorean jarri behar den kontu badala iruditzen zaigu. Azken batean, herri batean tradizioak edo folklorea zuen kasuan gordetzeko apustua norbaitek egin behar du, horrek konpromiso bat eskatzen du, eta zuen kasuan erakutsi dezute 50 urtetan egon diren, segurazki 50 urtetan 5 hamarkadatan egon diren zailtasun guztien aurretik eta gainetik gai izan zaretela tradizio horiek mantentzen eta pertsona berriak eta sartzen talde horietan, ez? Gustatuko litzaidake beste azken hausnarketa bat egitea, ez? Eta da, guretzat Aldunditik importantea dela eta balorean jartzen dugula ez bakarrik tradizio horiek eta folklore horiek eta modu horiek eta soinu horiek mantentzea, gordetzea, zaintzea, baizik eta gaurkotzea eta adaptatzea baita ere, ez? Nik uste dut aurrerapauso importante bat eman baldin badu euskal folklorea izan da modernizatzen ere jakin izan duela eta bere tradizioa gaurkotzen ere jakin izan duela. Eta adibidez, emakumezkoen integrazioa modu naturalean egin izana espatadantzan eta horrelako gauzak inolako zaratarik atera gabe, erabateko naturaltasunez, guk oso balio handitzat jotzen dugu eta horregatik zoriondu nahi zaituztegu, eskertu nahi zaituztegu zuen lana eta gaurkoan hori izan, ekitaldi xume honen bitartez hori izan esan nahi genizuena. Balorean jarri ez bakarrik Urola Garaiako bailara horretan egin duzuen lana eta egiten duzuen lana, baizik eta Gipuzkoa osoarentzat ere altxor bat zeratela eta Gipuzkoa osoak ere zor dizuela eskerron bat egin duzuen lanarengatik. Eta nire aldetik hemen utziko nuke, hori izan pixkat helarazi nahi genizuen mezua, alkateari paseko ditzen, nik uste alkatearek ez zer esan beharko lukela, jake ekitaldi xume hau provokatu duen, eta gainera eskertu egin nahi diot. Reflejo horiek eduki izana, eta egia da, alkate moduan asko eskatzen duela, baino nik oso benetan, azpimarragarria iruditzen zait alkate batek balorean jarri nahi izatea bere kultura eta bere talde kulturalak, ez? Azken batean, normalean alkateek etxeentara tortzen diranean alkateak tortzen dira errepiden konduengatik, zerbitzu sozialan, bere residentzia dalata, horrelako kontuak. Kasu honetan, deitu zuen esateko, arro sentitzen zala bertako talde kulturaletaz eta konkretuko 50 urte betetzen dituzten bi talde hauetaz eta mereziko lukela goraipamen bat edo azpimarra bat egitea, ez? Talde hortatik, nire uste eredugarria dela herri batean kulturaren balioa hain argi edukitzea. Así que, Mikel, zure da ditza. Eskerrik asko, Deniz. Bai egia da, askotan etortzen izela beste kontu bat, PDH eta hoien alde egitera, foru aldun dira, horregatik legealdi honetan bai makina bat alditan ikusi naute hemengo pasillotan, baino Denizek esan duen bezala, bai egia da, eta udaletxea zuen partetik eta zuen aldetikan kargu hartu zunen, ez? 50. urte hurrenaren ospakizuna 2017an zala, bai egia honelako zeozer sortu zala, nire barruan, einen baten foru aldundiak ebai jakitun izan da, hortikan beraiek ebai bideratu beharrekoa bideratzeko, ez? Eta Denizek oso diputatuak oso ondo esan duen bezala, azken finen ebai kulturaren aldeko aldarrikapena nik uste danon baita dagoela, eta zuek urteetan egin izan dezuen lan hori, horren eskerga eta horren aitortza pixkat goraipatzeko, horregatik handira honelako ekitaldi xumeak.
Zumarragaren udalean festatan, Santa Isabel jaietan, badakizu ere bai hitzordua datorren asteizke ostielan daukagula, zuena izango da aurtengo pregoia, eta horrekin batera ere bai ze aitortza hobea, bai kasunetan zuek herriari egiten diezuena, eta ez bakarrikan irrintzik eta txistularik, baizik eta biok uztartuta eta biok eskutik emanda, espatadantza eskaintzen diezun hortan, ez? Hasiera baten bai Ama Birjinari, baino gero horrekin batera herriari, ez? Eta nik uste dut bai honelako ekintza horrek eta honelako urteetan, mendeetan jarruntako 16. mendeko lehenengo urratsak dira espatadantzaren oihartzun haiek eta arutzaino garamatza, beti ere amankomunean lanean eginda eta firmeki pentsatuz, ez, Ama Birjinaren alde, Ama Birjinaren baitan, baino beti ere herri mina horrekin, ez. Eta nik uste horrek bai garrantzian jarri izan duela urte guzti hauetan, mende guzti hauetan, eta zuek gaur hemen izatea. Horrekin eta honela, izan zan ni Denisekin izan dako lehenengo hitzaietan, nik eskaintzea eta esatea, 50 urte ez direla urtero kunplitzen, eta nik uste horren baitan bai garrantzitsua izango zala, beraiek iruditzen zaiena, kasu honetan bai egitea, ez. Eta horrekin batera ere bai, orgullo handiz esaten degulako, eta ni alkate bezala, ara juten naizen, Uztaila 2 izaten da erreferentzia, Antiogo Baseliza izaten da erreferentzia, baina horrekin batera ere bai espatadantza digo, ez. Eta noiz eta Uztaila 2ko egun hortan. Berak izan zuen aukera, gaina eta leheno komentatzen izan gera, honelako gai historiko batena, ez. 2015ko uztailak izan ziren, honelako inflexio puntu bat jarri izan zuena, ez. Eta bertan, Batzar Nagusitako pleno itinerantea Zumarrean izan zuen egoitza, eta bertan, Batzar Nagusitako kide osok, Foru Aldundiko ordezkari guztiek, eta Batzar Nagusitako batzarkidek izan ziren bertan, eta bertan izan zuten une historiko horren berri lehenengo pertsona ikusteko aukera. Eta nik uste hori ere bai, bakoitzak bere barnean izango duen eta gero bakoitzak urteetan pasatuta gero ikusiko duen da erreparatuko diola zer izan zan aurra, ez. Nik beti ere, eta ikusi izan dezue, ikamikarik ez da izan, nesken inkorporazio hortan, bai historiak, historia markatuta beste goera batzuk eta beste gizarte batek bideratutako ohiturei medioz, 2015ko uztail hortan izan zuen aukera, neskek dantzari bezala parte hartzeko aukera, txistulari bezala parte hartu izan dulako era natural oso batean urtetan eta markadetan, eta horregatikan eta geroztikan era natural hori pixkat aurrera zego bidean garelako, ez. Eta nik uste horri bai zuen balioa dela, ez. Azken finean bai gizarteak ematen dituen mugimendu ontara moldatzea. Eta horrekin, bi gauz eskerrik beroak eta bihotzez, Zumarragako izenaz aparte, Zumarragako zena espatadantzaren bidetik eta zuek bideratzen dezuen lanetik, ez, txistulari dantzari egiten dezuenak, eta zorionik beroenak.